bertakoa eta bertan prestatua. Garaikoa! Ekologikoa! Alaxe jan nahi dugu guk Urduñako eskolan. Egunero, horregatik, martxoaren 31an, arratsaldeko 5:00 kale gira alaia egingo dugu. Guazen denok batera, pospozik bazkaltzera, janda edan ez bakean, beti osasunean. Apa Urduña! Lurrari eman eta jaso lurretik, Gozamenak badauka, lana aurretik. Ordutik platerera, distantzi gutxi, plateretik ahora ezer ez utzi. Sartu zazu koilara gure eltzean, eta sartuko gara zure etxean. Zure etxean, Nahi dut bertakoa, natural askoa, gozoa, freskoa. nahi dut lurrekoa, nahi dut etxekoa, nahi dut eltzekoa, Nahi dut garaikoa, nahi dut betikoa, nahi dut logikoa. ez izan tonto lapikoa, Hautatueko lapikoa. Maitasuna azten da sabel barnean, maitasuna azten da jaten denean. Ekologikoa izan merezi baitu, lurra zaintzen badugu zainduko gaitu. Nabari da hautatzen badakizula, ekokolo lapiko ondagizula. Ondagizula. Nahi dut bertakoa, Natural askoa, gozoa, freskoa. nahi dut lurrekoa, nahi dut etxekoa. nahi dut eltzekoa, Nahi dut garaikoa, nahi dut betikoa, nahi dut logikoa. Ez izan tonto lapikoa, hautatueko lapikoa. Ez izan tonto lapikoa, hautatueko lapikoa. Ez izan tonto